Kaixo berri azale, bigarren eguna ere egin du 21. korrika honek, goizean Erriberan, arratsaldean Tafalla inguruan, jendea ikusi dugu, ez datozen egunetan ikusiko dugun adinako jende uolderik, baina jendea etengabe, dozen erdi balagun etengabe ibili dira, korrikako lekukoaren atzetik, eta esan dezakegu 21. korrika honetan beste mugarri bat jarri duela korrikak, beste mugarri bat jarri duela Euskarak Nafarroa hegoalde honetan. Mugarriak aipatuta, ikus dezagun Txakur Gorriako lagunek gaurko prestatu diguten atala. Umetan autobus magikoa ikusi eta marrazki bizidunetan amesten genuenok, korrikaren ibilbidea furgoneta magiko batek egiten zuela pentsatzera igaro ginen geroxiago. Ez zitzaigun burutik pasa ere egin, furgoneta bakarra beharrean bat baino gehiago ibiltzitezkela Euskal Herri osoan zehar elkarri erreleboka. Ez eta gidari eta laguntzaile bolondresek, lanetik hiru asteko oporregunak har zitzaketenik ere, 14 orduko txanda amaigabeak burutzeko. Zer gertatzen zen motorrak matxuraren bat izan edo gurpilen bat zulatu eta bide ertzean geratu behar izanez gero? Duela bi urte, 20. korrikan, honi guztiari bueltaka ari nintzela, norbaitek begiak liskatu zidan furgonetaren barrukaldetik. Horratzean ikusten duzue, ume sail bat, korrikako beren kilometroa noiz iritsiko zain, lekukoa eramateko zain, belaunaldi berrien bidez ari da Euskararen ezagutza zabaltzen Nafarroa hegoalde honetan. Euskarari buruzko jarrerak, euskarari buruzko iritziak, orain hamarkada batzuetan baino dexente hobeagoak dira, Nafarroa hegoalde honetan, baina oraindik ere badira aurkakotasun zantzu batzuk. Hoiei buruz hitz egin dugu Mikel Arregi, Euskara Bideko zuzendariarekin, eta Alizia Iribarren, Erriberako AEK-ako arduradunarekin. Duela hiru urte argitaratu zen azken inkestan datu hori agertzen zen, ez? Eremu ez euskalduna deitzen den Nafarroako zonalde honetan igo egin zela euskararen aurkako jarrera. Momentu horretan interpretatzen genuena zen gobernu aldaketa gertatzearekin batera bidali zirela inposaketaren inguruko mezu erasokorrak, eta iruditu zitzaigun agian horrek eragina izan zezakela. Hala ere, nik esango nuke ez dagoela arrazoirik justifikatzen dutenak jarrera aldaketa hori, baina bai egia dena da agerian gelditu dela aurkako diskurso gogor bat, ez? Eta ez dakiguna da gero hori edatu ote den herritarren artean. Urrengo inkestetan ikusiko da momentu puntual bateko kontua zen edo politikatik etortzen den mezu erasokor hori eratzen ari den. Lege aldatzeko lehenengo baldintza agerikoa gainera da parlamentoan egotea gehiengo zabal bat, ez? Legealdi honetan 26 boto egondu dira aldaketaren alde, baina egia da 26 boto horiek ez direla alde dauden guztiak ez direla agertu lege zonifikazioa edo gehien bat ofizialtasunaren kontuan alde agertzeko prest. Orduan nik orain ikusirik parlamentuan egon zen lan batzordearen emaitza eta partidoek eduki duten azalpena, ni itxaropentsua naiz alderdi horretatik. Berretsiko balitz orain dagoen gehiengoa, uste dut aukerak egon daitezkela zonifikazioa gaindituko duen lege bat egiteko. Balantzea nik atzo ere galdetu ziaten eta esango nuke neurri handi batean gazi gozoa izan dela. Nik uste dut egoera oso larri batetik abiatzen ginela, buelta eman diogula, gobernuaren hizkuntza politika aldeko bat garatzen ari dela, baina
lagurteak ez dira nahikoak, bueno, dauden urraketa guztiak eta dauden gabezi guztiak norabide egokian jartzeko. Horietako bat, zuk esan duzuna, ez, eremu ez euskaldunean zer nolako lana egin behar den aurrera egiteko. Une honetan gutxienez bermatu da euskaraz ikasi nahi dutenen familiek aukera errezago izatea. Legeran aldaketa gobernu hau osatu baino lehen egin bazen ere gobernu honi tokatu zaio gauzatzea. Baina oraindik ikusten da herritarren eskaera ez dela oraindik guztiz sendoa, ez? Eta hurrengo urtetan noski lan egin behar da herritarren eskubideak bermatzeko Nafarro osoan eta eremu ez euskaldunean, kontuan hartuta ere eremu ez euskaldunaren berezitasuna azken finean egoera soziolinguistikoa dena da eta dauden euskaldunak euskaldun eskubideak bermatu behar dira, baina onartuta ere egoera soziolinguistiko horrek baldintzatuko duela hizkuntza politikan eraginkorra izateko aukera, baina bideak noski eta oinarriak jarraitu behar dugu. Oso ongi joan da, bukatuko da oraintxe bertan, Erriberako zatia edo. Oso ongi joan da, jende pilo bat atera da, oso animatua eta beti bezala oso pozik. Ikusten du aldaketa baino ikusten duguna da jendean gero eta lasaiagoa ateratzen dela korrika egitera, ez dakit, ez diola beldurrik edo normaltasunez ateratzen dela korrika egitera eta ez diola beldurrik ondokoari esatera manoa korrika egitera. Hori da pixka bat ikusi dugun aldaketa kopuru aldetik, igual ez da inbeste, ez? Azkenean, azken korriketan, ez dakit, 16. korrika zizten tuteran, eta horrek eman zion korrikari ere, bapizko, ez dakit, estanda edo gure barnean edo euskaldunei, eta ordutik normalizatuago ikusi da korrikaren kontua, eta orduan ordutik ona, pasa dira 5 korrika, eta gero eta jende gehiagoa ateratzen da, eta aldaketa igual, han ikusi genuen, bai, aldaketa kopuru aldatik. Noski kontrako jarrera dago, tonalde honetan jende askorentzat euskara oso arrotza delako eta euskara kanpokotzat hartzen dutelako. Eta euskararen kontrako jarrera edo iritzi asko dagoelako. Eta esan nahi dudan beste gauza bat da, jarrera horiek duela 20 urte baino, jarrera horiek gero eta jende gutxiago du, jendeak ez dakit normaltasunez hartzen duen, baina bai normalizatuagoa dago, euskara zentzutea kaletik eta bar, duela 20 urte agian zu kaletik beste batekin euskara ze hitz egiten ari eta norbait bueltatu, hola, euskara bat arraro bat zelakoan edo, eta orain hori ez da gertatzen, bai, gertatzen dena da, kontrako jarrera duen jende gutxiago badago ere, jende gutxi horrek gero eta zarata handiagoa egiten duela. Eta orduan, ez dakit balantza batean nola jarri, bai, kontrako jarrera gutxiago dago, baina dagoena gero eta zalaparta handiagoa sortzen du. Aizu, utzune. Loitzune. Ai, bai. Loitzune, jantzita nola joan behar zen, nik ikusten ditut ena guztietakoak, eh? Ikusten ditut batzukola, ez dakit zu pro, beste batzuk ikusten ditut esain pro. Nola joan behar da, egokiteko, ez jendeak ez egoteko, txitxipida nola di joan, zin behar da? Ramoni, ezin zean ahun da, gona horrekin, ze horrekin iskioti bialak ezin dituzu ondo zabaldu. Nik galtzakin hau baino gehiago ez dut zabalduko, eh? Horrekin ez, guztietzu galtzekin da, eta makilloiek horrekin ezin dezu jun. Ze, ahematezu Edurne pasadan. Edurne pasadan mendin imiltzea, baino ez korreka. Ja. Eta orduan, ze, ez dakit gomendatu, ze, juteko ala txukun zimiret. Ja, nik erakutsiko izut, noa jumar dezu erropa erostea. Utsi makilloiek eta ala. Bazen, Ramoni, korrika, eh? Txaren, eh? Korrika, ja? Korrika! Venga, a ver, eh? Ega, Ramoni! Bat, bi, ha, bat, bi! Bazen, Ramoni! Venga, bazen, Ramoni! Ai! Bain, bai! Ai!
Oain erakutsiko izutenakin, korrik aiteko prest egongo zea. Uai, guabotxu, guabotxu! Ai, ama! Mira, hau igual eukiko zu. Bueno, betiko korrik... Korrika aeka. Aeka korrika, hola, basik. Basik. Amarruro. Osonda. Gio dakazu, kamixeta tekniko morea. Kamixeta semitekniko... Tekniko! Pilana aritzet! Pilana aritzet! Badi joaz? Tekniko! Beste gauza bat da, Ramoni! Izerdila xurgatzei zu eta ta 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 ta! Ramoni! Kusi bai! Semitekniko tres kuartos! Kamixeta hori hipertekniko, semikower, tekniko! Kamixeta naranja ez tekniko simple! Kamixeta berde, beltz, marroi, tekniko, hiperxe, basik. Falta zaizu behin dikant. Ze, bai. Sudadera, izardin jantzako. Tak, buru jarriko izut. Bai, ondo. Tak. Bufa. Bufare, ondo etorreko zaizu. Buf! Gio, zer behin falta zaizu. Txapela. Epai, txapela. Txapela alde batekoa. Tira, karo, ba, ezke, segun zer dutan tokatzen zaizun, herri batzutan, bixenak, buo! Hola, beste batzutan gabian tokatzen zaizun, bueno, pues, zentzu gehitxea badaka, baina... Izerri jale hortzeko eta izan... Baita. Taka, ba, alde bikoa. Bai. Tak, hori da, eguzkin, ni bezala, erre guztikin behar bali maituzu, eguzkinak ez harrapatzeko. Ez lateralki... Hombre. Ta, beharrezkoa, oso beharrezkoa korrik gaiteko. Agenda. Buah, eskerrak, porque nik beste urtetan ezin izan ditut pausuak eta apuntatu, guain bai, eh? Erretzaituzun kaloria guztik, hortxe apuntatu, taka. Ai, utzune ze, ondo! Utzune ez, loitzune. Loitzune, ze ondo, eskerrak honi, eh? Oin di gauza falta zaizu. Bai, buf. Giltzatakoa. Eskerrak, beti hola ebiltzen ez, kalea junda giltzan nun sartuko. Oain bai, bizitzen gehiago behar zu, ezer gehiago. Ta korrik egitean, hau oso ondo etorreko zaizu, hor giltza jarri, eta hala, korrik egiteko. Jo, baina errexa aurkituko zua upoltzuan, burrutitik anik ustea eta. Ba, oi, itzak lekuko, naiz giltzak nun dauden, leku. Hor, lekuan. Bai, lekuan. Bai, ondo, ba, jazta, martxanda izin, guztia, ze ondo. Oa indik gauza falta zaizu? Bai, gehiago, ez? Zitakit, ba... Tak! Petua! Ai, bai! Benetan! Nik beste urtetan ara ikustet jendia, eh? Eta, bueno, norke amateu jendia, oza, batzuk ikustet ja. Asko ere zirte emate. Bueno, aekakuak. Bai. Erreko euskara teknikariak. Bai. Euskaltzale amorratuak. Eta, ja. Ja, bai. Baina, bueno, honekin, mundu guztiak egizu euskararen alde zaudela. Aurten petoa, gaina polita da. Ai, eta... Claro. Ui, pira! Zeintzuk kolaboratzeue, Euskaltel, Laboralkutxa, EITB. Oien, gure inguruko errigintzako enpresa importantena. Ba, gure bai. Hame, kolaboratzeue eta zukez, Ramoni. Oi, ez, estigo, bueno, nola izango, guke jo. Hombre, nik jartuko ditut orduan, eta bueno, haure, bai. Bale. Bai, venga, ba. Ze, orduan, petu hartuko zu. Bai, hartu. Ondo, Ramoni, venga, ba, 5 €. Baina, ja, beste guzti, oza, ez da, ofertan ez da sartu, oza, ja indegu kamixeta, ez... Euskararen alde 5 € zer dira. Oi! Ai, utzune, baintxe! Goatu naiz! Loitzune. Bai. Loitzune, baintxe, badakat, petua! Oi, bakat! Bakat, bestela, bueno, ze problema, baina, bakat, eh? Bakat! Karri. Tori. Bueno, ba, ahalen bakazo. Bueno, ya está petua aquí, ¿eh? Oain, ¿eh? Oialda petua, Ramoni.
Ba, euskerak merezi du, fotokopia bat. Bueno, bat ez, bi ateako ditut, atzekaldian jartzeko ere. Eta, bai, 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 ez, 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 euskeraren alde, ez dut bat fotokopia bat ingo. Bai, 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 ni olakoan, naiz. Guain hauen gantzatzeko imperdiblia o sokakin? Nasuna, Ramoni. Ala ere, ze kamisetan bat hartuko zu, ez? Bai, no, eski, teknikoa. Eta semiteknikoa, eta gero kotoia. Kotoia. Bagoazen ordaintzea. Bai, bai. Zu kapaza zeatea ez ordaintzeko. Bueno, ez detingo, osea, telefono telekorrekin dut. Bai, txain, hartuko. Buf. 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 Txain, ai. Buf. Ai. Behar dezu hoi dena, Ramoni, behar dezu. Bai, ez dut ba. Venga, Ramoni, hemen txe. Tak. Kaixo. Bueno, hartu ditugu ja beharrezko gauza guztik eta banoa, baina honekin nola honekin. Horrekin, horrekin dena ordaindu bar dezuta. Bai, Tak. Ai, giltzakoan ez astu. Ai, vale. Mo se ondo, Dena egosi da. Prestama. Itezu hain polita, hain ba, aukeratzeko hain erresa esatezuna. Tekniko, semitekniko, pretekniko, tres cuartos, algo do. Oi, Ramon, no zagatzen duzula. Bueno, gejeri. Vale. Eskerrik asko, disfrutatuta. Venga, ez hitzein hain beste eta korrika. Ba, ba, ba. Oia, Ramoni. Ez que, ez dakit ba, Herriberan izan da korrika, goizean, Herrigorako lagunen kilometroa izan da, kilometro esanguratsuenetako bat, badakizue, euskalgintza eta Herriberako nekazaritza ekoizleak bultzatzeko egitasmoa dela Herrigora, haiekin izan gara, haien egitasmoaren berri zehazki ezagutzeko. Herriberan zer den Herrigora? Ba, hemengo jendeak esaten duen arabera, ba, arnazgune bat, takit auspo bat, bada, ez, alde batetik ba ekoizleengatik hasita ba kontsumitzaileetaraino, ez. Hasiera batean bildu ginen proiektuaren astapenetan bi ekoizle zeuden proiektuan eta orain 24, ez. Ordun horrek badauka bere isla, ez. Azkenean bi ekoizletik 24 igarotzera ba azkenean asko dauka eragina, ez. Zen baude ekoizleak, gero bere inguruan mugitzen den jendea eta pixkanaka zirkulo hori ba igot ahonditzen doa, ez. Hori ekoizleen aldetik. Gero ba sarekideak edo Herrigora mugitzen duten jendea ere ba geroz eta txikimendu gehiago dauka, geroz eta filosofia hori barrenatuago dauka eta nolabait ba esan dezakegu ba herrigintzarik eta hau ere ba Herriberan badaukala bere frituak, ez? Herrigora bada ez nolabait ariketa praktiko bat, ez? Ordune gu ez gara lehenengoak ez azkenak izango, ez? Holako auspo bat emango diogunak euskarari, ez? Baina bada zerbait oso garrantzitsua. Zen ikusten da hor, ba, euskeraren pertsepzioa adibidez ekoizleen aldetik, ez? Hasiera batean ikusten dituzten pixka eta raro, ez? Joaten ginean eta bar eta, baina gero pixkanaka esan duten, ostia, hauek jende normala da, osea, gure jendea da, ez? Nolabait egin izan duguna da, ba, Aragoi edo Riosara biratu ordez, ba, biratzen dute iparraldera, ez? Nolabait ba, Nafarre iparraldera, Araba, Bizkaia iparraldeta eta Gipuzkura, ez? Eta hori guretzako ja harreman natural horiek, ba, pixkanaka berreskuratzea hori la hostia da, ez? Honaino, korrikaren bigarren egunak eman diguna, Nafarroa hegoaldean ibili da korrika, Nafarroa erdialdean ere bai, bihar ere Nafarroan jarraituko du, arratsaldean Nafarroko hiriburuan Iruñean izango da 21. korrika, Iruñea izango da hain zuzen ere, aurtengo korrikak igaroko duen lehenbiziko hiriburua. Orantxe jarraian biharko egitaraua izango duzue, herri-zerri ze ordutan igaroko den bihar lasterketa, eta amaitzeko eguneko irudirik onenak eskainiko dizkizuegu Alaia Martin Etxebesteren bertsoek lagunduta. Bihar arte! Iruña izango da aurtengo lasterketak igaroko duen lehen hiriburua. Arratzaldean helduko da, aurretiko izean Agoitzaldean ibiliko da, eta Baskalondoan inguratuko da Iruñera. Mendillorri auzoan izango da arratzaldeko ordubiak aldera. Iruña alboko herrietan zartu irtenean ibiliko da ondoren. Hiriburuko aldezarrean, arratzaldeko 5 kaldera zartuko da. Gero, iparralde dut joko du. Tapa! Eta zuen zarete euskaltegiko irakasleak! Lodo sanatzo gauean etzen, piper gorririk kestatzen. Eta milagron gerezirik ez, baina alere festa zen. Kadreitan jendea atera zen,
lurra zuritu zen argedasen, gau beltza koloreztatzen. Hizkuntza baten azkuntzagatik, ekintza bidez kezkatzen. Mende arteko korrikaldia, ez eteteko eskatzen. Menpeko baina, era librean, segi baitugu geure bidean, lurra izerdiz freskatzen, ta asfaltoa ureztatzen. Sekula ikusi ote duzue, mingain luze bat korrika, urrutirako bidean eta urrutitik etorrita. Tuteran faltzesen herri berrin, ta faian lergan ta irun berrin, historia idazten horrika. Nork berri datzi lezak eieta, idatzi baten kronika. Ta lekukoa nola sentitu, lekuko joan etorrika. Horitik berdera nabaskutzen, hilberri gauean eskarozen, sakatzen dugu errika, geure ezarriko klika. Egoari gizartuta, ta iparra iparrorratz, lur lehorretan josturak utzi ditugu biztan kanporantz. Atzean utzi ala herri bera, herri ezberdinak ta herri bera, urbildu ala pausorantz. Elkarrik eniu egin diugu, galdetuz bezala norantz. Bidea iragan bihurtu arren, baitugu geroko lorratz. Segi dezagun tokirik toki, fisikoki zein simbolikoki, errepide lauan gorantz, Nafarrotik Nafarrorantz. Pozik, alai, horrelaxe, elkarlanean, haupa zuek! Zorri!